Aurten 14. edizioa da, ez gendun inoiz pentsatuko onalduko egitzenik, ez? Txikitasunetik hasi gitzen eta ja gaur egun 100 artikulan jasotzen ditugu Euskal Herri maila osokoak eta oso ekimen aitzindaria izan zen bere garaian eta arrogaz. Nik uste euskara sormenari lotzen zaionean, edo zer, ezta? Sormenari lotzen zaionean biziraunkortasuna bermatzen dala, sormenari lotuta, eta nik uste nahiko arrazoi badala, duen oihartzuna, aurreko pasaden urtean okeraz baldimanago 500 bat ikasle ibili ziren honen bueltan, garunak martxan, hizkuntzarekin lotuta, eta nik uste ezinbesteko dala gu ere hemen egotea. Ikustia urtero zenbalan aurkezten diezen eta ze kalidadekuak eta lehen esaten moruen euskeratik eta euskera ze injakuak, guretzako samurra da olako lehiaketa bat bestia. Oso importantea Euspoetek itzen dauen ekarpena, batez be gaztien artean ikus-entzunezko sorkuntzak sustatzeko itzen dauen lan horretan, ezta? Gaurkoz gure ikasleek eta gure gaztek inoiz baino gehiago kontsumitzen dituzte ikusentzunezkoak eta horiek euskara sortzeko bultza ematea iruditzen zaigu interesgarria eta garrantzitsua eta ezinbestekoa dela. Guretzat estrategikoa da ikusentzunezko industrian eta baita gaztiak euskeriakin lotzia, horrek izango delako etorkizuneko langileak. Nik usten dut laguna izate hori, garai batetik behintzet, asko arindudan zerbait dala, ezta? Gure mugikorretan zenbat lagun edo kakotxarteko lagun sortzen ditugun, horren bueltan hausnartze hutsen ikusten dut badala aurrera pauso bat. Aurtengo lanak entregatzeko epia da maiatzaren 26, hori garrantzitsua, gogoan eukitzia, eta deialdixa luzatzen dotzeu Euskal Herriko gazte eta heldu eta profesional guzti horiei sormenezko euskarazko lehiaketa honetan parte hartzeko. Bereziki 3.000 euro baino gehiago izango ditugulako saritan.